daukazun aktivismoagatik, zure artikuluengatik. Orduan normalean ideiak transmititzen ibiltzen zara. Novela bat, fikziozko lan bat, ideak transmititzeko beste bide bat, edo guztiz bestelako gauza bada ideiak botatzea eta fikzio lan bat sortzea. Orokorrean, nik ez dut itzein gozanet, bakoitza bere esperientziakiko du. Nire kasuan, artikuluak edo prentsa idatzean, adibidez, egin dituen artikuluetatik ona sekulako saltoa dago, ez? Prentsa idatzean, argudioa, hipotesia eta ondorioztatzen batzuk dituzu, edo anekdota bat hartzen dizut horren adira, ez? Eta novela beste sorkuntza prozesu bat dintzait, niretzako oso interesgarria, nekin nola topatuko du nire burua idazkera formatu aldatuta. Horrek ez du esan nahi, literatura erabile ez daitekenik nahi dugun hori esateko, ez? Eta nire kasuan nik uste dut, harri daudela irakurketa kritiko batzuk, nahiz da humoretik izan edo nahi den bezala hartu, baina nik noski hori literatura ulertzeko modua dira, ez? Pentsatzen dut bakoitzak bere modura ulertuko dula. Nire kasuan badaude, bazegoen intentzionalidade bat, ez? Hainbat mezu helarazteko, edo hainbat galdera, edo hainbat kuestionamendu, eta nik uste dut hori izan helburuetako bat, eta lortu ere lortuko zuen, absolutamente.